Laburria 51 herritara iritsiko da, horrek emuten zabalkundia film laburri, gainontzean komertzialki saia izaten daude film laburre bidie, nola ikusten duzu laburria ekimena edo? Ekimen oso beharrezkoa laburren kasuan bereziki, irtetzen dira apur bat ja logika industrial horretatik, eta orduan zorionez badauka alderdi hon bat, dela ez daukala zineetan egon eta gero desagertzen danan zentzu hori, baizik eta dauzkala laburbira moduko ibilbide alternatiboak, ezta? Orduan iretza da, 51 herritara eramatea hainbeste, laburbilduma hau, iretza da, dauka balio bat, ikaragarria, eta da modu bakarra, publikoak, kaleko jenteak ikus dezan labur sorta hau. Guretzat garrantzia handikoa da, azkenean zinea leku askotara heldu behar delako eta kultura delako. Guretzako kriston lujoa da, azkenean laburrak ikusteko egiten dira, laburrak ikustea ez da erresa izaten, ez dira ia inun arkitzen, eta horrelako Euskal Herriko bira hau edukitzea, guretzako kriston lujoa eta erabat eskertuta. Aukera itzel bada, izugarrizko aukera, zorionak zuei, benetan aukera hau eskaintzearren. Kasu honetan, nire kasuan behintzat, izango zen modu bakarnetarikoa, jendeak film hau ikusi ahal izateko, eta orduan pozik eta zoriontsu. Ikusi nabanean 51 herriziala pila postu nintzen, gisa da, azkenean guk lanak pila kostatzen da alako lan bat aurrera ateratzia, eta gero, guk erakutzen nahi dugu, eta askotan ez dugu topatzen nun erakutzi laik egon gure proiektua, eta laburbira bezalako ekimenak ezinbestekoa da guretzat euskeraz gainera Euskal Herriko txoko desberdinetara eramateko eta jendeak ikusteko. Ederto, hau da, nahi?